Gero Jon Ander oso fresko ikusi dut, dominatu intuatzen da oso pilota hartu duenen, maitu egin du, nik uste dut euren partida ona jokatu dutela eta ez dago guta. Zaila daukagu, ez, baina, aukera dozen bitartean, baina jarraitu. Sortzi txik. Gustatzen, zelan pixkat gustatzen, baina unaiek eskolan pelotatzen eskolan dizkit. Tanto bi egin ditu eta ditik gaurra gure pelotain mina egin dugu, Montoria domino bitxan gandu, eta gure lanak egin guztua. Zorroti sartzen den erritmo handi jartzen dugu partidu. Gainek nuntera karga barra dukela eta saia aukean lortu dugula eta golganak guztua, beste puntu bat eta hor jarraitzen dugu. Aukerak badauzkeu eta aukeradaren bitarten segi gondu ez, badakigu zaie deukona, baina segi barra duela eta barra ondo jotzen. Hasita boko oso ondo, ez ni hasieran bota hiru pelota, eskatin komoda zinez, guztua unaiak aurreko bezala partidu handi ditu gaur, tanto bia inditu eta aurrera maila ematen du eta bosgarren bote lortzen du. Guztua ez, frontoia betetatzen eta horrek beti posta ematen du ez, frontoia gutxi daunen zure etza eroso duten eta gaur ikusia betetazola beste behin eta oso guztan lortzen. Jon Ander eta biok oso partiona kompletoa egin dugula ez, beraiek ezin izan dute asko egin, Jon Anderek asko eman dio pilotari eta nik hor aurrean ondo errematatu eta hola izan da partida ez, eta oso pozik. Atzean zegoen diferentzia handia eta azkenean nik nuen pilotak errematatzeko eta ongi atera zait eta oso gustora. Estrategia zen urruti ebitatzea ez eta ondo egin dugu ez da asko sartu eta ebitatu dugu eta